Aizu Beatriz, anekdota familiar bat kontatu behar dizut, segura aita hemen ibili zen transatlantiko bat desguazatzen 67. urtean edo, eta berak esate zuen hemen euskaldun bakarra aurkitu zuela. La oficinako etxeko Andrea, mungiarra bera. Zuk ze oroitzapen duzu garai hartaz? Garai hartan nik 3 urte besterik genituen, baina ez zegoen ni euskaldunik, baten bat egongo zan, baina gu izan ginen ikastola lehen umiak. Gure gurasoak izan ziren ikastolako sortzaileak eta orduan gure talde txiki horretan euskalduntasuna geneukan eta euskara beba geneukan. Gurasoak bazekiten euskaraz? Ez. Gure gurasoek eta ikastolako sortzaileak izan ziren familia guztietako gurasoak erdaldunak ziren nik dakidala. Baina gu euskaldundu gintuzten. Eta gainera bilatu zuten modua gu euskalduntzeko, eta orain umiak Irlandara eta Kaliforniara eta bialtzen ditugun moduan, garai hartan bialtzen gintuzten Izpazterrera, Amorotora, Markinara, bai, Etxebarriara, baserrietan, baserritarrek hartzen gintuzten udan, eta uda bertan pasatzen genuen euskaldunen artean, da euskaldundu ginen, bertoko andereinoekin batera. Eta zuen talde txiki horretatik kanpo euskerarik edo entzuten zen hemen? Bueno, gure ikastola, Bihotzgazte ikastola sortu zen Bihotzgazte elkartearen barruan, eta elkarte hartan behar bada horren txiki ginela ez, baina laster osatu zen mendizale taldea, dantza taldea, eta hor mendizale taldean gogoratzen naiz, mendira eramaten gintuzten orduko begiraleak, voluntario haiek ere euskaldunak ziren, orduan gu leku erdaldun batean mikrokosmos euskaldun bat geneukan harrigarria bada ere, ez da? Eta gaur egun somatzen duzu aldaketarik edo? Nik esango nuke orduko ura galdu egin dela, ez da? Zan nahi dut, nik ez dut uste, nik garai hortan pentsatzen nuen ura izango zala, alakoa izango zala Santurtzi guzti eta Euskal Herri osoa, eta gero konturatu nahiz tamalez ez dela horrela. Enaiz gaur egun Santurtzin bizi, baina onan atorrenean ez du sentitzen asko erabiltzen denik edo behar beste erabiltzen denik euskara. Zorain beste aldean bizi zara eta aldea somatzen da orduan. Bai, somatzen da, bai. Han, bueno, egia esan, danak ez gara euskaldunak, baina 90% edo izango gara euskaldunak Getxoko udalerrian. Euskaraz entzuten duzu, badakizu zein den burdindegian, euskaraz dakiena. Euskaldunak aurkitu ditzakezu, bilatu behar dituzu, baina aurkitu ditzakezu eta euskaraz jardun. Eta zein da alderik nagusiena? Alderik nagusiena da, hemen euskararik ez zegoela, gu euskaldundu gintuztenean, etorri ziren andirinoak gu euskalduntzerak euren izkerekin, ezta? Mendebaldekoak ziren gehienak, mendebaldeko izkeretakoak, eta Getxon aldiz badago gaur egun ere Getxoko izkera eta inguruko herrietan izkera hori bera. Orduan, han transmisioa egin izan da, eta gaur egun badira nire adina duten iztunak, oraindik ere etxeko izkera eta badutenak, Getxoko izkera badutenak. Beatriz, eta gelditzen alda sardinerari? Kalian eta lehen garai hartan gu meginela ikusten ziren bezala ez, oraindik badira batzuk bizirik, Bego izeneko bat, 80 urtetik gora ibiliko dana, eta beste batzuk bera baino edadetagoagoa direnak, baina garai hartako sardinera haiek desagertu egin dira.